Gaur, mezu simple bat ekarri dut. Maiatzaren 28an, den-denok bozkatzera, den-denok parte hartzera, denak. Ezin gara etxean geratu, Madrilen egiten duten politika lotxa edo nazka ematen digulako. Utsegite erraldoia izango litzateke, desastre terriblea, Euskadirentzat. Maiatzaren 28an, kontua ez da Sánchez edo Feijó, edo Tamames. Gure gauza daude jokoan. Gure herriak, gure herrialdeak, gure zergak nolakoak izango diren, gure egoitzekin zer gertatuko dan, gure kiroldegiak, gure usetako argiak, karreterak, errepideak, 11.000 gauza. Beraz, egun horretan botoa ematera ez doanak, jakin dezala, hori dena arriskutan jartzen duela. Gogoratzen duzue 2020. Urtean Araban zer gertatu zen? Eskukada bete botoekin, Bosek Eskolegibiltzarrean eserleku bat lortu zuen. Inor nahi aldu hori, nik ez, guk ere ez, ez hori ze. Eta horregatik boto ematera, parte hartzera joan behar gara. Eta gure lana hori izan behar da, gure herrikidei argi eta garbi esatea den-dena daukagula jokoan, eta botoa ematera joan behar dela. Denok bozkatzera, jendea bozkatzera badoa, Eusko Alderdi Jeltzalearen emaitzak oso onak izango dira, eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa bezala, eskurik onenetan egongo dira. Zenbat eta parte hartze handiagoa, orduan eta emaitza hobea Euskadirentzat, ez da Eusko Alderdi Jeltzalearentzat. Zenbat eta parte hartze txikiagoa, orduan eta hobeto bosentzat, bildurentzat eta muturrego guztientzat. Argi izan dezagun denok, argi izan dezagun denok.